Bueno, kaixo, nik gaur nire azken liburuaren testutxu bat irakurriko dut, Iturria liburuko testutxu bat. Ez da edo zein testu izan ere, bertan kontatzen da nola gizarte oso bat behartzen duten etxean itxita egotera. Ezagun egiten zaigu, ez da? Jakina, nik testu hau ez dut idatzi orain inok aginduta edo beren beregi oraingo egoerari erreferentzia egiteko. Hau duela urte bi hiru idatzi nuen ipuin bata eta lehen urtean argitaratu nuen Iturria izeneko azken liburuan. Bertan itxialdi hori, debeku hori, etxetik irteteko debeku hori, ez da lehenengoa. Esaten du berak, lehenengoak iraun zituela aste batzuk, hilabete eta piku, eta honek ja badaramatzala hainbeste hilabete itxialdi honek. Bueno, informazio guztiek esate dute hau estela, gure kasuan ere hau estela azken itxialdia izango, baizik eta lehenengoa, gero etorriko direnen lehenengoa. Tira ba, ipuñaren zatitxu bat irakurriko dut, eta bueno, nahi baldin badu zuek, gero jarraitu zuek irakurtzen. Laguntza ukiko dut, Lidek lagunduko dit, gitarran, eta horra, Ortozik eta Zikin izeneko ipuña. Katuak eta txakurrak asko ikusten ziren. Dokumentu ofizialen arabera, hala ere, gehiago ziren katuak, 115. Zaguak ere agertu ziren, arratoiak, baina iluntzean batez ere. Ezoikoagoak ziren azeriak, autoen azpitik ibiltzen zirenak, saietxak gurpilei itsatsita. Esaten da lekukoren batek otsoa ere ikusi zuela, baina ematen du estela oso sinesgarria, inoiz ezpaitira kaletatik horren hurbil egon. Basurdeak bai, ia egunero ikusten ziren. Bankuren bat ere apurtu zuten, kristalak, biztan da indarrean sartzen zirela kaleetara. Esaten da hain zuzen ere horregatik zela debekua, basurdeengatik. Esaten dute arriskutsuak zirela basurdeak, edo norril zezaketela, edo zein momentutan. Azlek baina ez zuen sinisten. Debekua hasi eta bi hiru astera hasi ziren basurdeak etortzen. Azeriak bezala. Azle guzte zuen debekuaren ondorioa zela basurdea, ez alderantziz. Gauzak egit astu iten zituen Azlek, mundu guztiak bezala. Gertaerak nahastu ite zitzaizkion etxetik irten gabe horren beste denbora egon eta gero. Hainbeste egun inoregin itzein gabe izan eta gero. Bizi gabe. Natural arrazoitzen zuen, bakarrik, etxean. Debekua eta gero etorri dira basurdeak eta azeriak, aurretik etzeuden. Bazekien hori zela errealitatea, harik eta zalantzan hasten zen arte. Iluntzean batez ere, leiotik zaguak ikusten zituenean, igelak petrilen gainetan. Arrezkero etzegoen seguru, ideiak zin zituen argi ordenatu, lar goiz esnatzen zenetan esate baterako, eta katamixarrak ikusten zituenean oditerian gora. Bazitekeen egia izatea, debekua basurdeengatik izatea, otsoengatik, bazitekeen bera egotea oker, Azle ingenieria, goi funtzionarioa, burua lausotuta zeukalako, hainbeste denbora eta gero. Ezin zuen lehen bezain argi pentsatu, besterik egiten ez zuen arren, lausotu egiten zitzaizkion arrazoiketak, nahastu, lehen horren arin eta garbi egiten zituenak. Txoriak ere lehen baino gehiago zeudela iruditzen zitzaion Azleri. Leiotik begiratuta beti ere, baina ez zuen esaten jakingo noiztik aurrera ugaldu ziren. Guztiarekin ere, autoak zirinez beteta zeuden, egunean ugerrago. Eta jabe batzuek, horreta seguru zegoen Azle, leiotik ikusten zuten euren autoa. Nola ugertzen ari zen, nola apurtzen zitzaizkion kristalak. Eta ezin zuten ezer ere egin. Barrenak nahazten zitzaizkien autoak apurkari baitziren galtzen, erabili gabe, lekutik mugitu gabe.
Zenbait jabe damututa egon zen, pentsatuko zuen zergatik ezituzten autoak urrunago utzi. Etxeko leioetatik ez ikusteko moduan behintzat, debekua hasi zenean. Bezperan mundu guztiak zekien debekua biharramunean hasiko zela, eta prestakuntza txiki batzuk ere egin zitezken, gehiegi ere ez. Autoa urrunago utz ziteken esate baterako, baina hobe beharrez utzi zuen jendeak etxetik gertu, leiotik ikusteko moduan. Izan ere, debekuak sekula ez ziren horren luzeak izan. Aurrekoak, aste batzuetakoak izan ziren. Hilabete baino apur bat luzeagoak asko jota. Jendeak ez zituen debeku guztiak gogoratzen, hainbeste izan zirelako. Burua lausotzen zitzaion jendeari, batez ere telebistak emandako informazioarekin nahazten zutenean. Baina uste zuten, ordura arteko debeku aldirik luzeena hilabete eta 10 egunekoa izan zela. Ez zeukan zerikusirik oraingoarekin. Izan ere, 5. hilerako zikoan ura, Aslek lehen mirua ikusi zuenerako. Hori da testua, hori da hasiera, egoera oso ezagun egingo zaizue. Horra azeriak, otxoak, basurdeak agertzen ziren, oraindik ez dira gure kaleetan agertu, baina behar bada azeriak, otxoak, basurdeak ez dira animaliak beste zozaren simbolo izan daitezke. Beraz, bueno, nahi baduzue, hor daukazue iturria, liburu profetikoa.